Kaixo, Eneko. Kaixo, Eugeni, egunon? Ondo, hementxe. Zerioa, eko bezala. Bai, nire gusta etorri naiz. Anaiak egindako elkarrizketa Bai. eta gero, ikusi nuen. Mira, lebea bakiago, aritzi hemenik musu bat. Bai. Aritz. Anai, nausila. Zuzeak txikina, Bai, bi jogea eta bi urte gazte guani. Eneko mila bonakoa. Zera. Bai. Agitetu ikasi zenuen, suposatzen behin batxineko abokatuta. Bai, hoi da. Zerretek erabak zenuen agitetu ikastea. Bueno, nahi beti gustatu izan dut zait arkitektura mundua, eraikuntza, txikitan eskulanak eta asko gustatzen zitzaizkiten. Da, pixka horregatik. Gero, arkitekturan azkenean baka erlazio bat, bai teknikoakin, bai pixka mundu artistikoakin. Da, pixka bi alderdi guztatzen zituen eremu bat izan da, horretik erabaki nuen. Nuke naiz akitatua baino, hobi bezala inoizan ditut montaje batzuk, etxeenak eta polita da, plazoak. Bai, da gero, bi dimentsioetatik iruta pasatzean, beste izaera bat atzeu eta politxa da. Zer hemen duzu karrerak berak? Hoi askotan, komentatzen dugu lagunekin, da, azkenean askotan esate dugu, ikasketaz o ematean, materiaz aparte, arkitekturak bai emateula beste perspektiba bat, azkenean bai dela karrera bat, ordu asko eskatzekuna, sakrifizio handia eskatzuna, eta azkenean hori esate dugu, bai emateula, pixkat gauza kanpotik behiratzeko, perspektiba batekin behiratzeko aukera bat, jarrera nahiko kritiko bat izateko gauza asko aurrian, eta pixkat hori esan nuke. Arkitektura ikasten zeunela, esan duzu hori aukeratu zenuen, gustatzen zitzazela eraikuntzak eta baina zer deskubritu zenuen behin karreran egon da. Deskubritu, azkenean gertatzen da, 17 urtekin karrera bat itxeko aukerak eta hor da honean, gainean da honean, bakizu gutxi gora bera zer izangoan, arkitektura zer itean, eta ikustu dituzulako eraikin desberdinak, hirigintza, paisagintza, gauza desberdinak, da gero barrun zaudela behin, bai asko ikaste dana da, hoi eraikuntzaitako edo proiektu bakoitzan atzian, badaola lan itxeko modu oso desberdinak, perspektiba oso desberdinetatik begiratuta inleizkela proiektuk. Da, pixkat, hori ez, azkenean proiektu bati heltzeko modu asko egon lehizkela, alde askotatik heltzeko aukera daola, baina, azkenean proiektu baten emaitza askotan izateala, gauza guztioin batura bat, ondo eraman da. Esaten dute arkitekturako karrerak ez dago alako sufrimendu puntua eragiten duela. Bai, oso gorra da, bai. Azkenean lan ordu asko, egun guztia unibertsitatean sartuta, etxea jun da gauian jarraitu inbiar, da, gero, perspektiba bizkatikin behiratuta horre, esatezu ez, zenbateaino
mehazi du, azkenean hor sartuta zaudenean, etzea kontuatzen, ahalik eta ondo nahi nahizu dena, baina, bueno, horrek eskatzeko baita ere, beste gauza asko alde batea utzi behar izatia, zure helburua darako, hori ateatzia, ahalik eta ondona ateatzia, eta, askotan, esfortzu maksimoa inagatik, kosta itiala, ez? Baina, lortu benon da guztua. Eta alako ikasile bat, igual galdera hau, zaugada bat, irudituko zaizu, baina niri egutu gabia iruditzen zen, alako ikasile batak engaztea. Nera bezagotik atzea eta zagatuk enberezotzen emeretzi urte. Nola ematen du hain karrera gogo xaman baten baguak alako frustrazio momentuak zagatik batzute sentituko zinen komuke badaude bazaude, etzaude, zetako hau eta... Bai, azkenean galdera beti ikizkazu zure burua, zenbaten jo mehaziko egiten, gu gaina karrera hasi ginean garaian, 2009 izan, eraikuntzan aldetik zen krisi bat, proiektu asko bat geratu zian, orduan esatu zuen, zuen karrera bukatzeko izangoa, zeo zer da, hobetukoa, eta bar, beti hobekuntza horren esperantzan, baina, oain, 10-12 urte pasadia eta egia egoera hobetzen nahi dela, baina azkenean, hendikan egoera nahiko zaila izaten jarraitzeu, lan egoera, baldintzak, eta baina aukerak eta hoi intzan, bere garaian, ni ez nahiz damutzen egia esan, beste jende asko alde batea utzi du, gero karreran eskatzean sakrifizio horrek azkenean jende asko nazkatu iteu da arkitekturako rotatzeare iristea jendia, ni uste hor badaola unibertsitatean heziketa hezkuntza sisteman akats nahiko larri bat, ez lukelako jendeak puntu horta iritsi behar ondo izatea. Baina, egoera hola da eta onartu biharra da, nahiz eta kritikoa izan, hoi iskatu hori dago eta... Akitatuak emendizu, emendizu nada, gero zure proiektua sortzea agazkulari moduan. Bai, arkitekturako karrera bukatu eta hor Sevillan nintzen urtebetean arkitekturako estudio batien, beka batekin junda. Eta gero, pixkat horrekin nekatuta, erabaki nun argazkilaritza mundun pixkat sartzia, beti gustatu izan zaitelako. Bai. Baina, indikan hor daka pixkat afizio bezala, edo, indikan ez dira modu profesionalean iken. Da, hain bai egin zela, beste bi nekin ikasitzen, beste bi neskakin arkitektura estudio bat sortzen. Da, pixkat gure proiektua garatzen, ikusita kanpoko estudioetan, beste batzun estudioetan aritzia, ez gaitula erabat betetzen, gure bidea ereiki nahian, da hortan gabiltza baina. Nahi polita iruditzen zagatuk nastu dituzu agitatua eta agazokigintza, eta nahi agazokigintza pila bagutatzen zen, betez ere baguan dakan kanpotik balogatzen ez dugu magia hori. Bai, gertatzen da azkenean arkitekturak eta argazkilaritzak lotura asko, azkenean argazki bat iteko garaian, bizka da, proiektu bat iteko garaian, nola heldu ez, azkenean argazki bat ikustean, emaitza bat ikustea, baina horren atzean badao lan handi bat, hausnarketa lan handi bat, ze erakutsi nahi den, ze kontzeptu erabiltzeian, konposaketa lan bat, koloria, argila,
azkenean dira kontzeptu batzuk arkitekturan bai asko erabiltze dianak. Da bai, azkenean argazki bakoitzak bauka arkitektura bat atzetik, nahiz eta hori izan behar du, eta zauzatu, hau iruditzea, baina ni batzuk egotuta gaudela, esango dute, baina, bueno. Bueno, asko besateu ez da ez pasatzen. Hori izan behar du, agazki lanetzak, bakala arkitektura puntu bat, zuko esan duzu kompostaketan, aurrian ere, osea, biak agite bat dira. Bai, dudik gabe, bai. Bai, gero azkenean, nik askotan arkitekturan argazki erabiltzeite, baina arkitekturana izan gabe ere, ozein argazki motak biltzeitu, aipatzei duzun kontzeptuik. Orduan, dira nolabait elkarbanatze dituen kontzeptu batzuk, eta bai batian da bestean aplikatzianak. Eneko, baina korrika ere ikusi zaitu. Bai, ibiltzen naiz, korrikare. Bai, txikitatik ibiltzen naiz korrika. Bai. Eta, gero horre pentsatu da askotan, azkenean arkitekturan karreran hasi nintzanean, beti jarraitu izan nun, baina bai pausa bat izan zala, eta bere ondorioak izan ditu karrera korrikako mundu. Guai izango eta esatu nahi zai, nola baite korrikak ere, baduela arkitektura puntu bat. Arkitektura puntua gauza asko bilatzea da. Bai. Esan egin baita ere, Zer hemen dizu korrikak? Korrikak eman gauza asko. Azkenean alde batetik, nolabait pixka barrua ustutzeko eta burua ustutzeko sistema bat. Korrikaz nabilen momentun, gustoa eta libre nabilelako, benetan nahi detena iten. Da gero, lasaitasuna eta disiplina bat, metodologia bat, eguna o astia edo urtia organizatzeko modu bat baita ere. Eta egunerokotasunean, asko, Behin lastaketa batean zaudela, zetan kokatzen da, eneko zen da zure helburu nagusia. Helburuk azkenean lasterketa bakoitzan arabera ere aldatzeia. Jakin biharra daolako, momentu bakoitzean nun zauden. Lasterketa batzutan, izatela helburua aurrian ibiltzea, beste batzutan, jakin bakizunean aurrian ibiltzeko aukerik ez dagoela, burruka ez da postu bat lortzeko izaten, baizik eta denbora bat lortzeko, edo gero beste batzutan, hau nahiz eta gutxitan, ate izan duen baita ere, lagunen batzukin, lasai atera eta disfrutatzea ere, bai. Elburuk aldatik, Bai, lastaketa gara. Hoi da. Eta zer berdintasun dago kristona, baina zu zerbait bereziki nabarituko duzu alde hori lastaketatik lastaketara ez. Zer nahi zu lasterketatik beste daun desberdintasuna? Bai. Azkenean lasterketak mota askotakoak izan lehizke. Ez atzoko behodia bat edo pistako lasterketa bat ez dira berdina. Pistan 10 pertsona ateatze dira eta denak dijoazti denbora bat itea, eta atzo 25.000 pertsona eta helburu orokorra disfrutatzea eta nahiz eta erlojuan aurkako borroka hori izan. Orduan, helburuk eta lasterketa motake askotarikoak gaude eta bakoitza daka beria. Gogoitu duzu
behobia. Bai, ez aldiaz ikusi hor sarreran erdi arrastaka, erdi errenka. Atzo gainea. Atzo. Eta hola zaude. Hola, biharko, hola, erki izurratuta, ez pentsa. Agujetekin. Bai, pixka bai. Eta honea etogila. Bai. Eguneirentxoko. Hoxe. Etogila agujetekin. Bai. Guztua. Hau jendeak edozein momentu ikusiko, baina esan behar du astelena dela goizeko amekak edabiko eta atzagoak agala behobia izan zara. Bai, lasterketa politia, berezia, ez dut askotan izan dugu esan, bueno, atzo egia esan ondo pasan nuen, giro ona izan zen, eta disfrutatu, ne? Beti asfaltoan. Ez, bueno, gaztetan, 20 urte arte eta bai nitzala krosian desente, bokatzetan, eta pistan bai. Baina, bueno, gero, karreran hasita gero, ja denboraldiak ez ziten hain ondo enkajatzen alderdi hortatik eta gehiago jo nun errepideko lasterketeta eta azken urtetan gehien bat ala ibili nahi, nahiz eta puntualki pistan edo krosian lasterketan bat korritu. Leno aipatu dugu arkitekturak badakala guztietako zentzu edo ikuspuntu bat, baina zeunago asmatuko zenukela lotura bat komika eta arkitektura artean. Bai, bueno, lehenengoa izango litzake seguruna disiplina, ez da? Bai, disiplina bihar bat, orden baten biharra, helburu hori lortzeko, nahiz eta bizitzan orokorrian beste edozein aspektutan lotu o bihar izan. Gero, lotura zuzena, azkenean oso disiplina desberdinak dira. Eta, igual, hausnarketa sakonago bat eskatuko luke, galdera zaila indiazu. Oizeno, entzun ezo. Badakit eneko etzea sobrina, ez? Ez nahizela zer? Sobrina. Ez? Jakiteko bazpaga. Etzea sobrina, baina ez dakit nola ikusten da eneko barik hemenik lauzpagoz urte gero, ze gustatuko luzezuko egitea edo burutzea. Bueno, egia esan, egunetik egunekoa bizi naiz, momentu honetan. Esan dizuten bezala, bazkau arkitekturako proiektu hau, aurrera ateatzia gustatuko litzaigukena. Eta, gero korrika mundun, baita ere gustatuko litzaiake, oain arte, egin ez dituten gauza batzuk, baita ere lesio batzuk eta horri izan ditutelako eta ezin izan detelako nahi adineko garapen bat o evoluzio bat lortu, hori gustatuko litzaiake. Baina, egia esan, pixka egunetik egunea biziga eta bizitzak hori eakusteu. Momentua pixka bizi biharra daola eta bihar nun gauden jakiteik ez daola, así que... Lesioak ere oztopo izan dituzu, oguta. Bai. Meretzi bat urte arte hola, suerte eukin nun da ez nun ia lesioik euki. Baina gero, hor ja karreran hasitakoan eukin nula lesion bat, 5-6 hilabete geldik eukin ninduna eta geroztik beti pixkat horri etortzeko bildurra eta hori beste lesio txiki batzuk eta
Eta, bueno, azkenian korrikare gertatzena espaldin maiozu jarraipen bat ematen, 2-3 urtekoa lesioik eta geldialdik gabe, bueno, beti zaudela pixka puntu antzekoan hasi, lesionatu, berriz hasi, iristezea nahiko puntu on batea, berriz atzera buelta, orduan, bueno, beti zaude burruka hortan, zure gorputzan aurkako burruka hortan. Eta burruka latza. Bai, azkenean ez da fisiko bakarri baizik eta gero horrek, psikologikoki eragite duna, azkenean korrika ezinak, ez gaizki mugatu eta, azkenean ez zaudela guztua momentu hortan, bakizulako, korrika ibilita guztua egon zinekela, baina hortare oitu itea bat eta ikastea baitare hori hobeto ematen. Eneko mila esker etortzea bat. Ez da, zer zuri, gonbidapenagatik. Oso guztua egon, Bai, nire bai. Galdera zailen bat indiazu, baina ez nakin, hola informatuta zinaudeni, baina... Denetatik dakago. Bai, argi bili beharra da. Gordinuri hau txikia da, baina denetatik dakago. Bai, ikuste bai. Mila esker. Zuri. Eta bileluko diego musu ongi bago ikusi da. Oida, venga. Aurrun arte, venga.